La Salve Garagardo enpresak fabrika berria ireki du Bilbon. Boluetako lantegi berriak marka historikoaren fabrika zarraren lekukoa hartu du. 1977an itxi zuen ark. La Salveren berpiztea Garagardo gintzaren loraldiaren adibide argiena da Euskal Herrian. Artisauen moduan ekoizten duten 30ren bat enpresa badira gurean. Baina maila industrialean La Salve izango da lehena, urte askoren ondoren. Mausa Miguel taldeak La Salveren 142 erosi du, baina enpresaren kontrola Bilboko sustatzaileen esku dago. 200.000 litro garagardo egingo dituzte urtero fabrika berrian. Aurreko urtean 1.500.000 litro saldu zituen La Salvek horrelako botiletan. 1,6ko kuota dauka dagoeneko EAE-ko merkatuan eta 1,10era iristeko helburua finkatu dute 2019erako. Heineken, Mausa Miguel eta Dam taldeek agintzen dute Euskal Merkatuan eta 1,10ko kuota bereganatzea liga hundian jokatzea litzateke.